Kaixo lagunak, ongi etorriak izan zaitezte kafeta guneak antolatzen dituen zuzeneko gure solasaldietara. Eneko nauzue kafeta guneko langilea eta gaur zuokaz, hurrengo ordu erdian hitzaldi interesgarri bat ikusiko dugu. Aurrerantzean gaurko gaia azalduko dizuet. Hala ere, eskerrik asko bertan egoteagatik eta egun on danei. Gogoratu, kafetaguneak azken aldian zuzeneko hitzaldi asko eta asko antolatzen ari dituela. Hau da, zuzenean gure YouTubeko kanaletik eta hitzaldi hauek hain zuzen ere, bai zeuen smartphone, tablet edo etxeko ordenagailutatik zuzenean jarrai ditzakezue. Beraz, gogoratu, jarraitu kafetaguneagaz, etxetik trebatzen gure YouTubeko kafetaguneatik kanaleko hitzaldiekin. Hauek zuzenean eta zuzenean ezin badituzue ikusi, gogoratu kafetaguneko kanalean ikusgai ditzakezuela nahi duzuen guztietan. Beraz, gogoratu, sartu zaitezte gure YouTubeko kanalera eta beko partean eskumaldean gogoratu, suskribitu, aukerari emon iezaiozue gure berri izateko eta zeuen mugikorretan geure jakinarazpenak jasotzeko. Gogoratu bai, kafetaguneak zeuen herrietan daudela, baina baita ere eskuragai duzuela gure web orrialde, gure web ataria, kafetaguneak ere badauka bebai bere bloga, eta baita Facebook, Twitter eta Instagram ere jarraitu gaitzakezuela. Beraz, aukeranitz dauzkazue, aukerazko gure berri izateko. Hala ere, gaurkoan gogoratu, YouTubeko kanalean zuzenean gaudela goizeko 12 puntuan. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Gaurko gaia, baina zein da gure gaurko gaia ba. Pantailan ikusten duzuen moduan Google Chromerako luzapenak. Hau da, galdu beharrez zenituzketen Google Chrome luzapenak. Hala ere, aurrerago azalduko dizuet Google Chrome luzapen hauek zer diren. Beraz, gogoratu, Google Chrome luzapenaz edo estensionez ere izena noizbait entzungo zenuten. Hala ere, aurrerantzean, gai honi buruzko adibide eta azalpenak emango dizkizuet. Zeuen etxeetan, zeuen ordenagailu mugikor edo smartphoneetan egin dezazuen. Eta gogoratu, zalantzarik izan ez gero, hartu ezazue gugaz itxordua, zeuen herrietako kafetagunetara joan zaitezke eta guk zuzenean lagunduko zaituztegu. Beraz, aukeranitz dauzkazue gai honen inguruan trebatua izateko. Sarrera moduan, luzapenak, extensiones. Zer da luzapen edo extensio dalako hau ba? Google Chrome nabigatzailean instalatzen ditugun aplikazioak dira. Hau da, gure esperientzia, gure ordenagailuarekiko hartu emana hobetzen duten funtzio espezifiko batzuk dira. Hau da, gu eta ordenagailu eta tramankuluaren arteko harremana, kontaktu zuzena erraztu egiten duten luzapenak dira, aplikazioak dira. Hau da, zeuen mugikorretan edo smartphoneetan aplikazioak dauzkazue instalata. Guk adibidez geure ordenagailuetan aplikazioa izan beharrean luzapen izena hartuko du. Hau da, askotan zeuek badekozue YouTube aplikazioa, YouTube, Gmail aplikazioa, Google Maps dalakoak, baina gaurko solasaldian aukera gehiago emango dizkizuet izan ere,
Google Chromeen instala ditzakegun luzapenak harago doaz. Hala ere, lehen esan dudan moduan, adibide gehiago aurrerantzean jarriko dizkizuet. Hor adibidez, Google luzapenen simboloa ero duzue. Hor eskumaldean ikusten duzuen moduan, Google Chromeen logoa daukazue eta ondoan hor ikusten duzuen puzzle dalako simbolo hori Google Chrome luzapen simbologia adierazi nahi dau. Hala ere geroago, pantailan zuzenean adieraziko dizuet zeuen ordenagailuetan zuzenago ikus dezazuen. Eta betiko moduan, hau egin ahal izateko zeintzuk dira bete beharreko ez dakit arauak edo, beti ere nabigatzailea Google Chrome eta beti ere Gmaileko kontu bat izan behar duzue. Hau da, mugikorrean duzuen, imaginatu adibidea @gmail.com. Hau da, Google kontua izan behar duzue nahita nahi ez. Luzapenak instalatzea, hor adibidez teoria daukazue, baina geroago hori argazkietan adieraziko dizuet. Azkenean urratsak 4-5 urrats izango direz. Eta azkenean beti ere berdinak izango dira. Beti ere guk Google Chromera sartzen garenean, hau da, Google Chrome nabigatzailea zabaltzen dugunean, goiko izkuineko partean edo, hau da, goian eskuman, beti ere 3 puntutxo ikusiko ditugu. Hau da, 3 puntu vertikal. Ikono moduko bat baino ez da, hala ere gerogo ikusiko duzue. Horri eman eta gero, tresna gehiago dalako aukera topatuko dugu. Eta tresna gehiagori eman eta gero, luzapenak deritzon atala. Fitxa berri horretan, klik egingo dugu 3 lerro horizontal horietan. Eta bertan zein izango da gure aukera abrir Chrome Web Store. Hau da, zeuen mugikorretan Play Store dalako aplikazioa izango duzue. Geure ordenagailuetan Play Store izan beharrean Chrome Web Store dalako denda topatuko dugu. Hala ere, lasai geroago argiago ikusiko duzue argazkian banan erakutsiko dizkizuet. Luzapen dendaren barruan, hau da, dendara horretan sartuta gero, geu nahi dugun aplikazio edo luzapena topatzeko aukera izango dugun bilatzailea ikusiko duzue. Imaginatu zueuek itzultzaile bat Google Traductor nahi duzuela, bertan idatzi eta itzultzailea hori topatuko dugu. Itzultzailea topatu eta gero, luzapen hori topatu eta gero, Chromera gehitu edo añadir a Google Chrome aukera sakatuko duzue. Hori egin eta gero, badekozue horko menu batean Traductor dalako luzapena sartuta. Urrengo gunean erabili ahal izateko sartu, horri emon eta zuzenean zeuen pantailetan ikusi ahal izateko. Hauze teoria baino ez da izan. Hala ere, urrengo pantailetan argiago ikusiko duzue. Izan ere neuk prozesu hori, hau da, luzapenak instalateko prozesua banan argazkietan jarriko baitizuet. Beraz, ekin diezaiogun bada argazkietaz. Ea horrela argiago ikusten duzuen. Hala ere lasai, nahiko prozesu intuitiboa eta ulerterreza baita. Hasteko, beti ere gogoratu, zeuen ordenagailua piztu eta Google Chrome nabigatzailea zabaldu. Gogoratu ikonoa zein den borobila kolorekaz. Beraz gogoratu, Google Chrome nabigatzailea. Google Chrome nabigatzailea zabaldu eta gero, goiko partean, eskumaldean,
argazkian ikusten duzuen moduan, gezi urdin batez isladatu dizuet, hor badeko zuez, 3 puntutxu vertikal, hau da, puntu, puntu eta puntu. Hau da, goiko partean, eskumaldean. Horri sakatu behar diozue. Hori egin eta gero, betiko menua agertuko zaizue. Hau da, aukerak, menua. Hor adibidez, pantailan adibidea duzue, menua dekozue eta menu horren barruan aukera anitz. Hau da, aukera desberdinak dauzkazue. Aukera horien barruan tresnak edo gazteleraz esaten den más herramientas aukera bilatu behar duzue. Hau da, más herramientas aukera. Eta horri sakatu eta gero extensiones dalako atala. Hau da, tresnak eta ondoren luzapenak. Hau da, más herramientas, extensiones. Eta horri sakatu eta gero, horko pantalla moduko bat topatuko duzue. Hau da, Google luzapenei dagokien pantalla. Bertan, bi aukera. Goiko partean, buscar extensiones dalako atala topatuko duzue. Hau da, zeuen bilatu nahi duzuen luzapena idatzi eta topatzeko. Azkenean, bilatzailea da, hau da, Googleekin egiten dugun betiko gauza. Baina, lehen aipatu dizuedan ere, Chrome Web Store dalako aukera ere topatuko duzue. Hau da, hor normalean erderaz topatuko duzue. Buscar extensiones y temas en Chrome Web Store dalakoa. Hau da, gogoratu, zeuen mugikorretan eta zeuen tabletetan Play Store dalako aukera duzue, aplikazioak jaisteko. Baina ordenagailuetan, Web Chrome nabigatzaileen barruan, badeko zue, Chrome Web Store. Hor adibidez, pantailan logoa argi ikusi dezakezue. Horri emon eta gero nora sartuko zarie, betiko moduan, dendara, Google Web Chrome Storera. Eta bertan, aukera nitz, aukera asko topatuko dizue, luzapen asko, hor adibidez, eskerraldean ikusten duzuen moduan, aukera desberdinak topatuko dituzue, hau da, gai desberdinak, atal desberdinak, atari desberdinak. Eta erdiko pantaila beti ere, holako rekomendazio asko eta asko, betikoak, garrantzitsuenak, jendeak normalean erabiltzen dituenak. Hala ere, hauen artean zeuena ez baduzue topatzen, beti ere, zeuek nahi duzuen luzapena, idatzi eta topatzeko aukera izango duzue. Hori baino ez. Adibidez nik, adibide gisa, danok ezagutzen duguna, hau da adibidez. Traductor de Google dalako, hau da, Google Traductor, hau da, nik bilatzeko, bilatzailan edo Google Traductor idatzi eta hor pantailan agertuko zaizue. Traductor de Google. Behin luzapena aurkitu eta gero, eskumaldean, añadir acron aukera sakatu beharko duzue. Hor pantailan adibidez, gezi bategaz adira dizuet, hau da, Traductor de Google, añadir acron. Horri zuzenean sakatu eta pantalla berria agertuko zaizue. ¿Quieres instalar Traductor de Google? Zuek zeri eman beharko duezue? Baietz, hau da, añadir excepción, hau da, luzapena gehitu beharko duzue. Eta horri eman eta gero, zuzenean zorionak emango dizkizuete, Traductor de Google se ha añadido acron. Beraz, urrats horiekin badeko zue Google Traductor deritzon luzapena zeuen Google Chrome nabigatzailei jarrita. Urrengo batean zuzenean topatu, horri sakatu eta
bertan zuzenean izateko. Urratsak horiek baino ez direz. Honena saiatzea, trasteatzea, baina gogoratu prozesu intuitiboa da eta ulerterreza eta urratsak banaman jarraitzen badituzue, ez duzue arazorik izango. Gogoratu beti ere, luzapen hauek geure ordenagailuan instalatu ditugula, baina beti ere desinstalatzeko aukera ere izango duzuela. Igual, imaginatu egunen baten, ez dituzuela dagoeneko erabiltzen, hau eta hau desinstalatu edo kendu egingo ditut. Beraz gogoratu, desinstalatzeko aukera ere eskuragai duzuela. Bai Google Traductor edo dana dalakoa. Eta behin luzapen hauek geure Google Chrome nabigatzailean jarrita gero non topatuko duguz, hau da, hurrengo egun batean non aurkituko ditugu, behin gure nabigatzailea zabaldu eta gero, goiko partean eskumaldean, hor pantailan jarri dizuelan olako puzzle pieza baten simboloa, ikonoa edo argazkia ikusiko dituzue. Horri sakatu eta bertan topatuko dituzue, egunak eta hilabeteak igaro ahala, bertan jarri dituzuen luzapen guztiak. Beraz gogoratu, izan ere hori da, pantailan duzuen olako puzzle pieza, topatu behar duzuen ikonoa. Izan ere, bertan badauzkazue sartuta, egunak igaro ahala, gehitu dituzuen luzapen guztiak. Ikono horretan sakatu eta gero, bertan ikusiko dituzue, adibidez nire kasuan, Traductor de Google dalakoa, baina gehiago izan banitu, bertan agertuko liratekez guztiak. Beraz gogoratu, pieza, olako puzzle pieza, dalako simboloa bilatu, eta bertan topatuko dituzuez, gehitu dituzuen luzapen edo extensiones dalako guzti horiek. Hori baino ez da. Prozesu guzti hau ikusita gero, hau da, luzapenak nola jarri, nola instalatu, nola bilatu, adibide batzuk jarriko dizkizuet. Luzapen asko da asko daude, baina nik hurrengo lerroetan, hurrengo argazkietan, adibide batzuk jarriko dizkizuet. Hala ere, gogoratu, denbora izan ezkero, sartu, idatzi, bilatu, izan ere, aukera asko dauzkazue. Hurrengo argazkieta lerroetan, adibide batzuk eskainiko dizkizuet. Olako bitxikoli moduan edo, nabarmenak, edo ez dakit froga egin arren, kuriosoak izan daitezken adibide edo Google Chrome luzapen batzuk. Lehenengoa, ingelesez, naiz eta ingelesez jarrita dagoen, remote desktop. Hau da, Chrome urruneko mahai gain edo eskrtorioa dalakoa. Hau da, konektatu zaitez erraz urrunetik, lanetik edo edozein tokitik zeure ordenagailura. Hau da, imaginatu lanean zaudela edo oporretan zaudela. Luzapen honi esker zauden tokitik zeure etxeko ordenagailura konektatu zaitezke. Zeuen etxeko ordenagailua lagunekin partekatu dezakezu. Hau da, edozein tokitik. Hau da, modo seguruan. Eta aukera hau badekozu bai, zeuen tablet edo mugikorretik egiteko aukera. Beraz, gogoratu, remote desktop, hau da, urruneko mahai gaina edo eskrtorioa, zeure etxeko ordenagailura zauden tokitik konektatzeko, oporretan bazaude ez dakit non, lanean bazauz edo gurasoen edo aiton-amonen etxean badauz, zeuren gailutik, tablet ordenagailu batetik edo mugikorretik, zeuen etxeko ordenagailura konektatu ahal izateko. Remote desktop dalakoa hain zuzen ere.
Uber Zoom Plus dalakoa, hau da, Zoom hitzak seguruenik pista bat emango dizue. Hau da, imaginatu web orrialde desberdinetan nabigatzen zaudetela. Luzapen honi esker pasa ezazu Zooma, hau da, argazki kameretan dekogun Zooma irudi batetik, hau da, gogoko duzuen iruditik, hau da, imaginatu Facebookeko irudia dela, edo Amazonen zaudetela, eta produktu baten irudia handiagotu nahi dozuela, gauza da, zuna irudi edo produktu horren gainetik pasako zenutela, eta irudi edo produktu hori handiago ikusiko zenuketela. Hau da, sagu erakuslea gainetik pasatu eta irudi bideoa handiagotu egingo litzatekela. Beraz, imaginatu guztita hori nahiago duzuela handiagotu, hobeto ikusi, zein da zeuen luzapena Uber Zoom Plus dalakoa. Bilatu, lehen aipatu gundentan, eta instalatu izazue luzapena. Helburua, imaginatu, argazki kameretan duzuen Zooma, geure web orrialdetako irudi, bideo, produktu edo danatalako horiek handiago ikusi ahal izateko. Documentos de Google ezaguna izango zaizue, hau da, Google Docs beti ere, esan dana, gogoratu, luzapen hau jaisten baduzue, instalatzen baduzue, hau da, Documentos de Google dalakoa, zeuen dokumentuak sortzeko eta editatzeko aukera izango duzue. Baina beti ere konexioaz eta konexiotik kanpo bazaudete ere edukia ikusteko aukera izango duzue. Hau da, dokumentuak sartu, dokumentuetan aldaketak egin, kopiatu, itxatzi, zeuen ordenagailuetan, tablet edo mobiletara deskargatu, hau da, edozein mugikorretik, tablet edo ordenagailutik egiteko aukera emango dizue. Bai konexioagaz edo konexioari gabe. Beraz, bilatu ezazue Google Chrome Web Storeen Documentos de Google dalakoa eta instalatu ezazue. Izan ere, Google Docs dalako hau gero eta gehiago erabiltzen da, baita ere Google Drive-ekin. Beraz, gogoratu, saiatu, probatu eta Google Docs dalakoa erabiltzen baduzue, zeuen Google Web Chrome nabigatzailean luzapena instalatu ezazue. Pizkanaka luzapen hauekin jarraituz, lehen aipatu dugun luzapena, Google itzultzailea, hau da, interneten bazabiltzate eta hizkuntza desberdinetako web atari edo orrialdietan sartzen bazarete, hauze bada zeuen luzapena. Izan ere, aukera emango baitizue, nabigatzen duzuen beste hizkuntzetako web orrialde horiek zeuen hizkuntzara itzulpena egiteko. Beraz, gogoratu, instalatu ezazue interneten hizkuntza desberdinetan dauden web atarietan bazabiltzate. Hiztegia, horriak zuzenean zeuen hizkuntzara itzuliko dizkizue, nahiko erreza da eta ziurrenik askotan erabiliko zenuten beste kontestu batzuetan, ez luzapenetan, Google itzultzailea. Beraz, gogoratu, Google itzultzailea. Block Origin dalakoa. Blokeoa, jasio zer badatozue burua. Gauza da, luzapen hau
instalatzen baduzue, hau da, zein da luzapen honen helburu nagusia, bazkenean iragarkiak blokeatu egingo ditu. Hau da, gogoratu askotan, interneten zaudeletela eta batean olako lehioak zabaltzen direzela, iragarkiak, Adblock Origin dalako luzapeni honi esker, iragarki horiek gelditu egingo ditu zeuen esperientzia hobetzeko eta propaganda eta iragarki gutxiago izan ditzazue. Beraz gogoratu, honena luzapena instalatu eta froga egitea, ea nabaritzen duzuen hori iragarkiak gutxiago irten egiten dire. Beraz, Adblock Origin, iragarki eta olako leiho horiek blokeatu ahal izateko. Google Traduktorrekin batera badeko ere Google Dictionary edo Google hiztegia dalakoa, hau da, hainbat herrialdetako hiztegiak eskuragai, zuzenketak, iradokizunak eskainiko dizkizue, akats dramatikak zuzendu, estiloa eta gauza asko kontutan izango ditu. Beraz beti ere ondo datorkigu hiztegi bat edo Google Dictionary luzapena eskuragai edo behintzat ondoan izatea. Hau da, izan ere askotan beti ere zalantzak sortzen baidizkigu olako testuak eta idazten dituguna. Beraz, Google Dictionary luzapena ere beti eskuragai edo beti ondoan badazpada akats gramatikal horiek zuzendu ahal izateko. Gehiago badauzkazu ere luzapen gehiago. Video Download Helper. Imaginatu web orrialde desberdinetan ibiltzen zaretela. Aplikazio edo luzapen honi esker web orrialde horietan topatuko dituzuen audio, irudi edo bideoak erraz deskargatzeko aukera emango dizuen luzapena da Video Download Helper. Izan ere askotan web orrialde desberdinak aurkitzen ditugu eta imaginatu eta bideo hau nahiko interesgarria da. Zelan egingo dut neure ordenagailuan sartzeko edo neure ordenagailuan deskargateko. Video Download Helperri esker prozesu hau erreztuko dizue. Beraz gogoratu, bilatu luzapena eta instalatu ezazue zeuen Google Chrome nabigatzailean. Gogoratu, beti ere Google Web Chrome nabigatzailea erabili behar duzuela. Pushballot deritzona. Eta, zer da Pushballot dalako hau? Pushballot Android sistema eragilean, hau da, Android sistema eragilea eta ordenagailua integratzeko eta elkarlotzeko aplikazio edo luzapena duzue. Hau da, zeuen mugikorra, hau da, zeuen Android mugikorra eta baita ere ordenagailua integratzeko edo batzeko luzapena. Hau da, ordenagailua eta mobilaren edo mugikorren artean edo tabletaren artean, hau da, fitxategiak bidaltzeko, testuak kopiatzeko eta itxasteko, jakinarazpenak edo notifikazioak gestionatu eta kudeatzeko, mezuak, SMS-ak, betiko mezuak edo WhatsApp mezuak, Facebookeko mezuak edo jakinarazpenak, hau da, beti ere, zeuen mugikorretan adibidez jasotzen dituzuen jakinarazpen edo mezuak, baita ere, zeuen ordenagailutik erantzuteko. Beraz, zeuen mugikorra edo tableta, zeuen ordenagailuarekin integratu edo sinkronizatu nahi baduzue, Pushballot da zeuen luzapena.
emoji keyboard, gogoratu jende asko eta asko, olako emojiak eta olako aurpegitxoak bilatzen dituela, beraz, hauen erabiltzaileak bazarete, badeko zue emoji keyboard luzapena dalakoa. Hau da, etengabe eguneratu egiten da, eredu ugari, adibide ugari dauzkazue, eta egunero berriak topatuko dauzkazue. Beraz, emoji edo aurpegitxo hauen jarraitzaile sutsuak bazarete, gogoratu. Instalatu luzapena, izan ere eguneratuko baita, eta egunero ikonotxu edo aurpegitxo berriak izango dituzue eskuragai. Emoji keyboard. Ninja cookie dalako hau da, pizkanaka bukatzen joateko ninja cookie luzapena. Cookie hitza ezaguna izango zaizue, izan ere askotan cookieak zeuen ordenagailuan partean agertuko direz, eta berti ere aceptar cookies, onartu cookies. Gogoratu, sarean nabigatzeko ezinbestekoak ez diren cookieak baztertu egingo ditu, hau da, ezinbestekoak ez diren cookieak baztertzeko aukera emango dizue. Ohiko jarraipen hainbeste oharren cookieak ezabatzeko aukera ere eskainiko dizue. Luzapen hori ordenagailuetarako garatu da, baina gogoratu, mugikorretan, hau da, zeuen smartphone edo tabletetan, instalateko aukera duzuela bebai. Baina gogoratu gehien bat, zeuen Google Chrome nabigatzailean instalatzeko luzapena dela. Beraz, cookieak kudeatu nahi badituzue, ninja cookie luzapena da zeuena. Saiatu, onena, instalatu, frogatu, luzapena frogatu, eta ondo da batorkizue, bera itzi eta bere lana bete dezala, ninja cookie. Labur bildu, gogoratu, guzti hau praktikan ipinteko Google kontua izan behar duzuela, zeuen ordenagailuetan Google, Chrome nabigatzailea instalatu behar duzuela, luzapen edo aplikazio guzti hauek topatzeko Store dalakoa edo Google Web Chrome Store edo denda duzuela, eta aukeran hitz eta aukera asko dauzkazuela. Nik batzuk baino ez dizkizuet aipatu, baina denda horretan sartzen bazarie asko eta asko topatuko dituzue. Mila esker gaurkoan bertan egoteagatik. Gogoratu urtarrilaren azken eguna atala gaur, baina otsailean zuzeneko hitzaldi asko eta asko ditugula. Zuzenean, YouTubeko kanaletik eta galtzen badituzue, YouTubeen kafetaguneatik kanalean badeko zuez guztiak ikusgai eta entzungai. Eskerrik asko hor egoteagatik, egun ona izan dezazuela eta hurren arte. Ondo izan, ondo ibilita, aio, agur.